Kaixo, Iker Alvarez naiz, Japoniera itzultzailea beste jarduera batzuen artean eta plazera izan dut Igel argitaletxearekin novela bat euskeratzeko. Hain zuzen ere Joko Gawaren haurdunaldi oharrak. Oso hitz gutxitan esan da emakume gazte baten haurdunaldiaren kontakizuna da, bere ahizpa gaztearen ikuspegitik eguneroko moduan. Eta beraz, ahizpa gazte honek oso modu intimoan kontatzen du nola ikusten dituen ahizpa nagusiaren aldaketak, bai fisikoak, bai psikologikoak, nola jokatzen duen haren senar bereziak, eta horrek guztiak nola sentiarazten duen. Nobelak beraz oso gai unibertsalak lantzen ditu, haurdunaldi batek dakartzan aldaketak, familia harremanak, biziaroak, baina baditu ez beste alde batetik ere japoniar gizartearen zertzelada propioak ere bai. Beraz, gonbidatzen zaituztet eguneroko honek gordetzen eta isiltzen duena ezagutzera. Itzulpena noski, japonieratik egin dugu zuzenean eta Inazio Mujikaren aholku zoragarri esker nik uste dut oso irakurketa polita eta erraza gelditu dela. Beraz, espero dut euskaldunik ez gelditzea irakurri gabe eta zain nago zuen komentarioak eta eztabaidak entzuteko.